Egunon, kaixo, nire izena Jone Jarit da, eta nire ikasketa amaierako lan aurkeztuko dizuet, Madaian Kultur Elkartea. Hasteko, hemen aurkezpen zehar jorratuko diren gaiak aurkezte dizuet, kokapenetikan hasita, erabilera, beharren programa, testuinguru historikoa, ideia, infografiak eta ondorioarekin amaituta. Hasteko, aukeratutako lokala Gipuzkoan kokatzen da, Urretxu herrian nahi zuzen ere, Urola garaiako eskualdean. Urretxu herria Zumarragatik pegatuta dago, banatzen dituen gauza bakarra, Urola ibaia da, bertakoaz balin bazeaz dezuna baritzen, herri baten edo besten zauden. Eta aukeratutako lokala hementxe kokatzen da, hain zuzen ere, hemengo puntu hontan. Labeaga auzoan kokatzen da, Labeaga auzoa ideia bat egiteko Urretxuko zatenok, da Urretxu zeharkatzen duen kale nagusiena. Beraz, Labeaga kalean, Madaia auzoan hain zuzen ere kokatzen da lokala, eta nahiko puntu estrategikoa da herrian, herriko nahiko zentruan dagoelako, eta bertan Legazpi eta Azkoiti konektatzen duen bidegorria pasatzen delako, baita ere Zumarragakin konektatzen duen bost zubietako bat bertan dagoelako, eta nahiko erdialdean dago. Baita ere, bertara igotzeko hemen ikusten da, hemen egongo zen lokala, eskailera batzuk daude, eta hemen igogailu bat kokatzen da, proiektuan nahiko garrantzitsua dela aurreago aurkeztuko erakutsiko detena. Lokala, hau izango da, bi fatxa dauzke, bi sarrera dauzke, eta pixka bat ideia bat egiteko nik deitu diet alde pribatua eta publikoa eta pribatua, nahiz eta biak bi sarrera publikoak izan. Egia da, alde hontara ematen duela, plazoleta batea ematen duena, nahiko pribatua da, nahiz eta publiko izan, baizik eta bertatik ez daudelako ez dendak, ez ezer, hemendikan bai badaude komertzio gehiago eta jende gehiago hemendika pasatzen delako. Orduan, ideia bat egiteko, publiko eta pribatuen artean ezberdinduko dugu, nahiz eta biak publikoak izan. Lokala, hau da aukeratu izan detena, aurreko erabilera eta erabilera bakarra eman zaiona, lora denda bat izan da, 15 bat urte daramatza itxita, eta izan duen erabilera bakarra izan da. 129,40 metro karratu dauzke, eta bi solairu dauzke. Hemen aurretik nola zegoen lokala, hemen goiko solairuan ikus daiteke nola bi balkoitxo txiki dauzkela beko solairura ematen dutenak, eta hemen ebaketan ikusi daiteke altuera handiena 5 metrokoa dena. Nik eman diodan erabilera berria lokalari herriko sortzaileentzako kultur elkarte bat izan da. Egia da, analisi bat egin da gero, herrian falta hau somatzen dela. Bai herrian, baita eskualde osoan ere, ez da Legazpin, ez Ezkio itsason, ez da horrelako inongo lokalik sortzaileek ez bere lanak, ez egiteko, ez da erakusteko espazio hori. Orduan nahiko falta somatzen da zentzu hontan. Egia da, herrian badagoela gune bat sortzaile baien lanak esposatzeko lokal bat, baina hau udaletxeak kudeatzen du. Beraz, nik sortu nahi izan detena izan da, autogestioz bitartez kudeatzen den lokal bat. Beraz, egin detena nik nire burun pixkat ideia ondo egiteko, indet selekzio moduko bat sortzaileen artean. Aukeratu ditut gehien bat, ilustratzaileak gehien bat igual eskuz lan egiten duten sortzaileen artean eta pantailakin lan egiten duten sortzaileen artean. Gehien bat espazio faltagatik, ez? Lokalaren espazioarengatik. Orduan hemen egin dut selekzio txiki bat, nahiko txikia zatik herrian sortzaile gehiago daude. Orduan indet Ezkaixo Oier ilustratzailea dena, gero zuena diseinu grafikoa gehi bitxigintza baita lantzen duena, Loreloi, adibidez, zeramikazko bitxigintza egiten duela, eta Mario García Art, argazkilaria dena. Beraz, sortzaileen hauen aukeraketa egiterako orduan, baita ni zonifikazio bat sortu egin dut hau kontuan hartuta. Beraz, lokala banatu dut lau zatitan bezala. Tailerra, gehien bat eskuekin lan egiten duten sortzaile hauentzako, gehien bat eskuekin zikintzen dienentzako, ez? Ilustratzailea, zeramikagilea, bitxigintzan lan egiten dutenentzako,
Ondoren, pantaila gune bat, gehien bat, baita, pantailekin lan egiten dutenentzako, diseinatzaile grafikoak, ilustratzaileak, argazkilariak, eta gero baita sukalde bat planteatu dut, nik nahi etelako baita lokal hau sortzaile hauen etxea izatea. Eta sukalde bat ezinbestekoa da etxe baten, etxe bizitzako bihotza delako uste delako. Baita ere, sukaldea jarri dut lokal hontan esposaketak baita egin behar dielako. Baita ere, tailerrak inpartitzeko lokal bat izango da. Beraz, bertara dijozten pertsonei zerbitzu extra hori eskaintzeko zerbitzu bat gehien bat. Gero baita, zu bertara lan egitea baldin bazoaz, kafetxo bat nahi baldin baduzu hartu lan egiten zauden bitartean, horretarako. Eta gero, komunak, irisgarriekin batera. Beraz, hortikan abiatuta, nik ja nire zonifikazioa da nire oinplanta horrela banatu dut, pixkat ulertzeko hemen tailerra izango da, tailerra hau, komuna, sukaldea eta hau pantaila gunea. Komunak mantendu ditut zeuden tokian instalakuntzei dagokionez, baino askoz handiagoak egin ditut, baita ere irisgarriak izateko. Baita ere, zona bat eta bestearen arteko banaketa bat egin ahal izateko eta horrela tailerra ahalik eta pribatuen izateko. Baita ere, leundu ditut, borobildu ditut ertzak, pixkat goxogoa izateko trantsizioa sarreratikan eta tailerra joateko. Bi sarrerak mantendu ditut, baina gehien bat planteatzen dudan sarrera hau izango da. Gero baita altzariak mugikorrak mantendu ditut, tailerrean eta pantaila gunean baita sortzaileen arteko elkarlanak sustatzeko modu batean mahaiak elkartzeko, edo tailerrak egiterako orduan mahaiak elkartzeko edo kentzeko, edo bertako sortzaileak behaien erara pixkat mugikortasun, askatasun hori baita eskaintzeko. Hemen ikus daiteken ebaketan, hemen tailerrean esposaketa gunea jarri dut pixkat altueran, bertako artelanak edo bertako lanak zintzilikatzeko gunean. Baita ere, artelanak horrela mugimendu batean egoteko, eta gero, hemen komuna, egurrezko listoien bidez estaldura egin dut, hemen sukaldea eta hemen goikoan pantaila gunean. Baina, pixkat proiektuan sakondu aurretikan, nondik dator Madaia izenaren jatorria, ez? Madaia auzoa, Madaia kultura elkartea ze garrantzi hauke. Garrantzi nahiko handi hauke, zeren bertan, 50-80 hamarkadan artean, Madaia auzoa gaur egun kokatzen den tokian, fabrika zegoen, Fundiciones y Forja Madaia fabrika deitzen zana. Eta bertan, metala lantzen zen. Ez bakarrik Urretxun, baizik eta Zumarragan eta Legazpialden, eskualde honetan nahiko mugimendu potentea egon zen industrializazio aldetikan garai haietan. Eta horrek suposatu egin zuen emigrazioa Espainiako hegoaldetik, Extremadura eta Andaluziatik gehien bat Zumarraga Urretxu herrietan. Adibidez, nire aitona amonek, baita Kordobatik emigratu behar izan zuten bertara lan egiteko. Orduan, hortikan dator nire pixkat kontzeptu estetikoaren ideia edo barne diseinua girotzerako orduan hartu dudan irizpideak eta kolore aukerak eta pixkat ideia hontan oinarritu dira. Orduan hemen berriro azaltzea dizuet oinplanta baina ja materialekin ikusteko zer da nire buruan nuena, ez? Adibidez, moketa eta lurrari esker, puzle moduko sortu nahi nuen oinplantetan, bi herri edo bi kulturen arteko elkartasun hori adierazteko puzle baten moduan, beti bi kulturen edo bi herrien arteko elkarguna beti oso aberasgarria da herri batean, orduan pixkat hori azaldu nahi izan dut materialen bidez. Gero baita, ebaketan ikusi daiteke nola mural bat erabili dudan beheko zona eta goiko zona baita pixka konektatzeko gila da, papel pintau nahiko erabilitu dela, ematen duten kolore eta erabilerengatik, eta aukeratu dut lore hauen papel pintau bat bertara etorri ziren pertsona, behaien sustraia Urretxu eta Zumarrako herrietan nola jarri zituzten behaien bizitza pixka loratzeko, ez? Orduan horregatik aukeraketa hau.
Gero hemen adibidez egin ditudan altzariak, neurrira egindako altzariak, hauek kokatzen dira hemengo sarreran eta hemengo sarreran, izango diela, lehen esan dudan moduan, etxe moduko bat izatea nahi baita sortzaile hauentzako, bakoitza bere zapatilak, alkandorak edo berokiak edo dena dalakoa, kentzeko espazio goxo bat, lana egiterako, lana egin aurretik, bertan uzteko espazio bat sortu nahi izan dut. Eta fatxadei dagokionez, egin nahi izan dutena da pixkat iragana eta orainarekin konexio moduko bat. Egurra utzi dut, Euskal Herrian gure basoei eta egurra beti baserrietan izugarrizko garrantzia izan du, hori pixkat lotu eta konektatu metalarekin, ez? Bertara lan egiten etorri ziren pertsonek, nola, izan zen, horretara etorri ziren lan egitera, orduan horregatik mantendu nahi izan dut. Horrela, pixka bat oreka sortuz. Egia da nire proiektu uztea, denbora guztien honez jokatzen material ezberdinekin oreka bat sortzeko. Baita ere, hemengo itxiera hauek balio izan dute aireztapen instalazioak baita estaltzeko. Orduan, nahiko ondo gelditu da. Gero baita, fatxada, lehen komentatu dudan, fatxada pribatu hortan, bankutxo bat jartzea erabaki dut, baita zure kafetxoarekin, bertara atera izateko, edo pixkat hau izan da inspirazioa Andaluzian, zure etxeko atarian ateatzen zenan, zure silarekin, bizilagunekin solastea, hitz egitea, lo que se dice allí, estar al fresco, ez? Pixkat hori izan da ideia, eta hemen logotipoa baita altzairu kortenez eginda. Gero, irudikapenari dagokionez, hemen aurkitzen da sukaldea gehi sarrera baita egur lamez listoiekin egin izan dut, hau baita eskaileraren baranda izateko balio izan didana da, eta hemen pixkat inspiratu naiz gehien bat patio andaluz baten inspiratu izan naiz, lorekin, azulejo granate intenso honekin, baita ausardia, arraza baita pixkat irudikatuz. Baita ere, konbinatu dut, denbora guztien egurra, hori, denbora guztien ondak, oreka edo pixkat nasketa hori bilatu izan dut. Enea legorretako silekin, hori, beti saiatu naiz, bi aldetako altzariak edo elkar oreka hori lortuz. Gero, tailerrean ikus daiteke nola dauden artelana pixkat zintzilikatuta, eta baita, moketa hau Fernández Textiles, Alicanteko enpresa batena, silak baita Eneakoak, estanteria hau Espatio marka andaluziarraren markakoa, eta hemen ikusten da komunaren zatitxo bat, nola kurbatura hori egiten duen, egurrezko listoiez osatua. Gero, goiko partean pantaila gunea aurkitzen da, berdina. Moketa Fernández Textilesekoa, silloiak eta sofa baita Espatiokoa, silla mugikorra pantailekin, ordenagailuekin erosoagoa izateko lan egiteko Eneakoak, eta pufak baita Espatioko marka andaluziarrarenak. Eta ondoren, hasieran komentatu duten igogailu horrekin, auzoarekiko konexio bat lortzea saiatu naiz. Orduan, konektatu dut edo estaldura berdina jarri diet, egurrezko estaldura hori, pixkat fatxaderekin konexio hori lortu ahal izateko. Eta bitxikeri moduan, antzina, lehen zeon, Forja Madaia fabrikako, oraindik gelditzen den bakarra hemen ikusten den tximini hau da, eta da nik erabilietena Madaian logotipoaren ia irudikatzeko baita oso presente dago igogailuan, baita sarreretan, eta hori. Ondorio bezala, barne diseinua ez da bakarrik gauza politak egitea, baita balio dezake istorioa kontatzeko, eta gehien bat nire istorioa, ez? Kultura elkarketa edo nasketa horren bidez, ni bezalako pertsonak hemen gaudela kontatzeko, emozioak transmititzeko eta espazio hori zentzu bat emateko. Niretzako ibilbide polita izan da hau,
zati nire etxeko istorioa kontaudet, eta oso pozik indako ibilbidearekin, eta mila esker, hau izan da, eskerrik asko entzutagatik.